Gaur, artista polifazetikoa izango da gurekin, bai, idazlea da, gidoilaria, eta bere azken lana, hauxe da, Iris 22. Komiki honen eta beste gauza askoren gidoiak idatzi ditu Iurrek. Kaixo launak eta kaixo Iurre ugarte, ongi etorri, zer moduz? Haupa, kaixo, oso ondo. Hemen txeneon zure komikiakin eskuartian, idоilari, idazle, gauza mordo bat indakoa zea. Ze topatuko dugu zure azkenengo lan hontan? Irla ez ezagun batean kokatzen den gizarte berri bat, ez? 22. mendean gertatzen den istorio bat garatzen dugu hor, ez? Irla horretan. Sí, interesgarria, osea, que aurreak agungo gea, Ai, ama. Bueno, ta zukalden zenbuz moldatzea, Iurre? Ongi? Bazkaria prestatzen familiari urte pila bat, beraz. Orduan ezin hobe moldatuko gea. Gau zerbait berezi egingo deu, sufletxo bat egingo deu, sufle gazi bat, gero bitxizuaz bat, eta hor kurruskari pare bat, lagungarri bezala, eta aldi berian, zure ibilbidea eta lana esautu, adoz? Bai, primeran. Primeran guretzako eta zuentzako ere bai lagunak. Bueno, lagunak eta Iurre, garatuko izuet pausuz pausu, nundi nuebiliko gean suflea egiteko garaian da bitxizua zau. Bueno, hemen dazkau, suflea egiteko osagaiak. Tadakau, piperra, morroia, gurina, eirina, esnia, gazta, intxaur moskatua, hemen di gorringoak erabiliko ditugu, eta gero zuringoak arrotuta beste alde batetik. Eta bueno, hemen dakau irina eta gurina moldetan emateko, eta gero erraixago jateko suflea. Hau nola ingo deu? Lehen da bizi, piperra ingo deu labian erre. Labian erreko deu, laben erre eta gero zurituko deu, mamila ateako jo, eta mamila birrinduko deu, gero meniten deun bexamelea gehitzeko. Ordu ningo deu gurina zutan jarri, irina bota, pixka goxatu, bertara botako deu esnia, eta botako deu indeun puriare bai piperrana. Baita ere botako deu intxaur moskatu pixkat, eta hori ingo deuna da bexamela horrekin. Bexamela indadakaunian, bertara botako dugu gazta, jasutatik kanpo, krematuko dugu pixkat, eta epelago dagonian, pixkat, gorringo botako ditugu. Gorringo botako ditugu, eta hoi baia ostutzen utziko dugu. Behin hotza dakaunian, zuringo hartuko ditugu, eta arrotu ingo ditugu. Zuringo kaltza, eta jungo gea, pixkanaka, botatzen, ja hotza daunian bexamela, bertara botatzen, eta hoi dena, prest dakaunian, molde txotan jarriko dugu, eta labian bukatuko ditugu. Zeituan iten dira, 5-6 minutuan, energia desenteekin, inda gongo dira. Eta gero, lagungarringo dugu, krematxo bat porruana, bitxixuaz deitzen da. Normalean hotza hartzen da. Alda epela hartu, beruare bai, baina normalean hotza hartzen da. Gaur epelan zengo dugu. Ingo duguna da, gurinetan porrua goxatu, porrua pixka goxatzen deunean, patatak bostako ditugu bertara, patatak bertan lau buelta eman, gatza pixka bota, eta salda botako jo. Saldakin ondo tapatu, eta hoi, egosita da honean, ingo deuna da, birrindu, esne gainakin krematu, iragatzi, eta ontzi batian jarri. Ingo deuna da baita ere mendigan pixka hartuko deu, gero irineti pasa, eta prejitzeko. Gainien jartzeko lakurruskari bezala, eta zagarrare bai zuritu, laukitxo batzuk ingo ditugu, sartaieti pasa, eta bitxizuei pusketa batzuk botatzeko. Ados? Bai, primera. Bueno, hau esan da, ingoetena nik laben sartu piperra, eta zu adidez, patatakin lagunduko jazu? Bai. Erraz, ez da, egunero bazkaia egiten batentako etxian patata nahikoa zuituko zu. Bueno, hemen txe, zuri gailua, eta nik esan detena, hau garbitzen jungo naiz, eta piperra labian sartuko du. Bueno, eta aldi berian kontatu jarri guzu. A ber, komiki jan. Bai. 22. mendean. Bai. Ze pasatzen da 22. mendean? Irla baten esan dezu baina, ez da? Bai, bueno, 22. mendera iristen dia, ze guk gaur egun sortu dugun gizarte honek, ez? Bai.
eragin ditu hondamendi pila bat, ez? Vale. Eta hondamendi hoien ondorioz, bizirik irten diran gutxi batzuk, Vale. lortu dute, hori, bizirik irtetea, eta iritsi dira urruneko irla batea, ez dutela ezertaz ezagutzen, eta ez dago ezer irla horretan. Osea, ez daki- Ez dago teknologiarik, ez dago erregai fosilik, beraz, asteia, zerotik astea bezala da. Eta, Vale. dauka apur bat utopiatik eta distopiatik, ere, ze Vale, han aurkitzen duten gauza bakarra da... Bai, ni pentsatzen nun, hegazkinak eta bestia, eta danak Ez. egan ibiliko ziala, eta ez guztiz atzea, dana Bai. zerotik hasiko dia ordu. Hori da, eta Ze ona. gure gizartetik soilik iritsi zaizkie, geratu dira plastikoak, daude plastiko zinguratuta, Vale, hope. eta animalia gutxi daude, eta daudenak arraroak dira, ez ditugunak ezagutzen, ulertzezu da, guk gaur egun sortu dugun Kakanaste hau, hor... kaka guztiak eragin duena, ez? Eta hor bizirik irauteko gizarte berri bat asmatu dute. Eta adibidez, jateko taula, fermentatzen dute dena. Hartzidura, fermentazioa, hortik... Osea, elikadura guztiz bai aldatzen da, esaten duzu bezala, Bai. animalik ez daude, arrantza egiteko ere... Bai, animalia daude, baina gutxi batzuk. Bai. Atak daude, Bai. hauntz batzuk, baina animali gutxi daude. Eta orduan belarrak eta horrela asteia jaten dituzte, belarrak eta belarrak fermentatu egiten dituzte. Ze, hori idazteko egon izan dokumentatzen pila bat, ez? A ver, Eta zibilizazio guztien hasieran, Bai, neolitikoan ere bai, beti janariak eta horiek hartzidura egiten dute. bai, hartzidura fermentatu, Hori guainik eta da. esate du gaina onuragarriago diala, eta gure Hori da. iriketak eta Eta egiteko bera, hobeto diala, ez da? Hori da. Orduan, hauek ere, nere komikian, Iris 22, haiek ere, fermentaziotik edo fermentazioa da haien elikaduraren oinarrietako bat. Vale. Eta belar pila bat, eta, atak ere bai. Atak jate ditue. jate dituzte. Bai, orduan, kontua da hori, ez? Erronka zala, horrelako historio bat asmatzerakoan, nola daiteken gizaki multzo bat zerotik, zerotik denean, eta teknologiarik gabe, gure teknologiarik gabe. Guain emateu zinezko izango zala, ez da? Baina posible da. Baina posible da, dudik gabe, Bai, bai. hortikan gatoz, baina oitu geha, errexea, ez da? Hori da. Errexea, eta dana ia erdin daukitzea, eta... Hori da. Baina, bueno... Eta baita ere, hauek, klaro, guk eragin dugun ondamendi horretan, ze hau, moztu inberde patata edo? Bai, betu uretatik pasakoet, Bai. bota hori hemen bera sakarrontzira, eta ur pixka pasako jot, eta laukitxotan ningo zu, bale? Vale. Eragin dugun ondamendi honetan, esan nahi dut, fikzio horretan, Bai. daude bi motatako pertsonak, ez? Ze eguzki ekaitzek eragina izan dute haietako batzuengan. Eta orduan dauzkate eguzki haziak dauzkate. Hau zientzia fikziozko historia bada. Igual okerro izango, etorretzen hemen digo. Horiek deitzen dira Sun Insiders. Sun Insiders. Bai, daukatela eguzki haziak dauzkatelako. Eta orduan dauzkate botere berezi batzuk. Claro, bestela etzan izango zientzia fikziozko historio oso bat, ez? Eta orduan borroka bat sortzen da gaitasun bereziak dituzten hauen artean, eta badaude besteetariko batzuk nahi dute esperimentatu, alegia ikertu zer egin dezakete, ze gaitasun berezi dian hoiek, ez? Eta orduan bi Ulertzezu, sortzen da hor dago norgeiagoka bat. Eta hau dana zuri nola korretzen zen? Non jartzezea hau dana pentsatzen da hau dana garatzen? Bueno, Jurre? idazlea naiz eta irudimena da nere lan gaia edo, a ber, zakit, zuk... Eta hori da, kontatu pixat, hori da, Iris da pertsonaia... Bai, Iris da pertsonaia protagonistaren alaba. Eta Irisak horiak dauzka, eguzkiak bezain hori. Horregatik, Iris eta Sun Insiders. Eguzkia haziak dituztelako. Eta malkoetatik isurtzen dituzte eguzki
izpiantzeko malkoak. Vale. Eta hori da, hor dago apur bat borroketako bat, ez? Hori nahi dutelako malkoiekin nahi dute esperimentatu eta ikusi noraino. Zenbat bizidun gelditzen dira irla hortan, zenbat pertsonen artean kudeatzen duena. Hori bakoitza, baletan ezin da kontatu, ez da? Iurre, bestela dana kontatuko da. Dena ezin da kontatu, baino. Gehiagia izan kontatzen igual da dana. Ez, gehiagia ez. Badakizu nuaino kontatu orduan, ez da? Bai. Gizarte bat sortu dute orduan. Hor ja, gizarte ezberdin baten antolamendua dago hor. Eta, nik uste hori interesgarria dela, ez? Daukate beste bizimodu mota bat. Segunda. Eta adibidez, Jurre, zuko idana idatzi dezu, zu idazlezea, ilustrazioak eta hori dena? Hori da. Nik idatzi dut historioa eta gidoia. Eta gero Julen Ribasek marraztu du, eta Julen Ribas da komikiaren marrazkilaria. Alegia, komiki bat marrazkilaririk gabe ez da existitzen. Elkarlan bada orduan, ez da? Elkarlan bada. Gidoiak dauka helburu bat, ez? Marrazkilariak marrazkiak ilustratu dezan existitzen da gidoia, ez? Eta hori nola kudeatzen dezu? Adibidez aurrenak gidoia prestatzen dezu, gero behai pasatzen jozu, zuk esaten jozu pertsonaian arpegik eta gutxi gara nola nahi dituzun izan, edo nola egiten dezu hori guztia? Bai, nik hasieran biltze, kasu honetan, egia esan, marrazkilari bakoitzak dauka bere lan prozesua eta bere lan egiteko modua, ez? Orduan, honekin, beste komiketan, beste lan prozesu bat eukidet, baina honekin, hasieran bildu, eta nik bai bidaltzen dizkio, nik izan behar du, horrelako arpegia euki behar du, gutxi gora bera erreferentzia pila bat ematen dizkiot, ideiak... Zenek zenei mareatze jo gero, zuk margolaria edo margolaria zuri? Mutu izatea, eta mutu. Zenbat denbora tardatzen da, adibidez, zuk noiz idatzi zenun ipuño hori, ilustratzaileakin elkartzen zate, elkarlanan jartzen zate, zenbat irauten du komikia atea arte? Komikiak aurrera egiteko behar du, marrazkilaria pasatzen ditu ila 2 urte. Hau da, novela grafiko bat da. Osea, 100 piko horrekoa. Orduan, marrazkilaria pasatzen du marrazten... Banan inda daude marrazki guztiak, ez da? Orduan, nik aurrena historia asmatu eta gidoia idatzi, baina, klaro, gero, ez baldin badaukazu, orain, Eusko Jaurlaritzak diru laguntzak atera ditu, komikirako diru laguntzak, eta horri esker, gero eta komiki gehiago ari dira argitaratzen Euskal Herrian, ez? Eta lan asko dago, eta denbora asko bihar da, eta... Bai, hau da, sekulako lana. Eta orduan, guk lortu gendun, marrazkilariak lortuzun Eusko Jaurlaritzaren diru laguntza, komikia marrazteko, eta nik lortu nun gidoia idazteko Foru Aldundiaren diru laguntza, orduan. Hori gabe, oso zaila da aurrera eramatea. Batez ere, esan nahi gu, ni autonomoa naiz, ez? Baina urte guztia lanian zaude, buru belarri horrekin, eta norbaitetik jandin behar da, ez da? Hori da, esan nahi normalean askotan, batzuk badaukate beste lan bat, eta horri esker pixkanaka ateratzen dute, ez? Baina alde batetik atea, bestia botatzeko, eta gero aberrortikan frutuen bat ateatzen den edo ez, ez da? Orduan, ze patatako da ondo? Ezin jo, hemen, bitxizua za, illa, indeu martxan jarri. Porruak, hemen dazkau, gehiagik gabe, bitxizua za, kolore arkila euki behar du, gurinetan 2 golpe eman dizkio, ingo deuna da, patata jarri bertan ere bai, emango jau beste minutu pare bat, buelta eta buelta, eta gero salda botako dio, eta utziko dugu hor, goxatzen, lasai. Eta ingo deuna da Jurre, erreportai bat ikustea jungo geha, doz? Bale, zondo. Zehazki jungo geha, Mikel, igara eta ningana, eta ikusiko zu, aurrekotan bere baratza erakutsi dugu, eta gaurkoan gazta urdina nola iten duen ikasiko dugu. Guazen ikusiko zu, zeharra. Kaixo, eguardion, Joseba, Mikel Igaratan duen naiz, eta gaude Sakona etxalde ekologikoa Azpeitian. Gaurko honetan, ardiak ikusiko ditugu, eta baita ere, gazta urdinan prozesua nolakoa den. Hemen atzian, ikuste dituzue ardik,
dia latxa arrazakoak, mutur beltza eta adardunak. Normalian hemen gutxi ikusten dira, iparraldian da gehiago ikusten dira. Eta gero daken gauz on bada, arkume egiteakoen da, oso errez iten duen. Normalian ez du bate problema izaten, ez? Ez nia nahiko ondo maten dute, beste mutur gorria baino zerbait gutxixi hori bai. Hori izango litzake pixkat, bere kaltetan. Orain daude ja pixkat antzutzen. Hori esan nahi du, ez nia ja gutxitzen nahi zaile, eta ni pentsatzen dut, mendik hilabete eta erdira, ingo dio hilia moztu, eta mendira emango ditu. Mendin gero pasako ditue, 6 bat hilate, 5 hilabete, azarorat. Eta gero azaruan jetxitakoan berriz, ingo dutena, arkumiak eta berriz esnia eta gaztan prozesu hasiko litzake, ez? Normalian, hau da bere zikloa. Urtean zehar, garai oso ezberdinak bizitu hemen, ez? Uda partia, ardik, mendian oten dira, eta egu ja, gehiena ibiltzea baratzen, ez? Azkaun egutegiak, eta, udan baratzeko lana izaten da gehien bat. Aldiz, neguan, baratza gutxixio oten da, eta orduan ardia bere garai fuertiena izaten du. Normalian, semia eta erreinak iten dute ardilanak, baratzakua, danon artean, eta gero gazta egitea normalian, hori neri, onere erreina itokatzen zaio, ez? Eta orain, adibidez, jungo gea, gazta urdina egitea. Ez nire mota du beste kubatik honea, eta aia gazta egiten, ez? Fermentuan nahaztu ditugu. Normalien gazta egiteko, behar da beti, ez? Segun ze gazta ezberdin egiten da, fermentu ezberdin. Kasu honetan, gazta urdina egiteko iten dana baita ere, eta hau berezia da, lizuna botatzen dio. Da, lizun, esate zaio, penitilinu roqueforti. Lizun hori nahazten diogu, bestela bere lizun naturala ez duke ertengo hori, ez? Orduan, hori ja bigarren fazia, eta gero ja iten diogu gatzaila bota. Eta orain indilona da lehenengo lirakin ez puskatu. Gazta urdina egiteko gutxi puskatu behar da. Ez deun nahi lehortzia. Orduan, iten deuna da ja pixkat, pusketa handilenak, ez? Eskuak entxikitzen jun, holaxe, baina asko txikitu da. Ez zaigu interesatzen asko txikitzia. Hola ibiliko gara, ordu erdi iten dugu pixka txikitu eta reposatzen utzi. Txikitu eta reposatzen utzi. Eta bukaera jaingo duna ja pixka mugitu dena eta hasiko gara ja moldetan sartzen. Adibidez, gazta fresku egiteko iten dugu pixka gehiago txikitzen dugu eta horrei izaten dugu hartuan tamaina. Eta adibidez, ia zabala egiteko, gehiago txikitzen da, azken finean gehiago lehortzien nahi deulako eta horrei izaten dugu arrozan tamaina. Hoin, erten dizkiru, gazta ondila erten du, iten dana da, bilak batein, zken finean, iten da hartu eta, opa, gazta. Gero, iten deuna da, betire, eunian, irutan olautan, tak, hauxe, centramos, zulo eta diago maiz. Orain gazta egiten egea, baina baita ere dakau gazta bat oindala astebete egindakoa. Normalian gazta eginda gero, moldetan sartuta gero, urrengo prozesua izaten da, gazitu, eta gero astebete egiten da zulatu. Hau, oindala astebete egintzan, oinda da gaur eguna, lehenengo zulaketa egiteko. Gero, amendi biegunea, ingo jo, bigarren zulaketa. Zertako egiten da zulaketa? Bizuntzeko berdu azken finean, oxigenua berdu. Orduan, klaro, gazta hola trinkua gatzen danean, oxigenoia gatzen da, eta orduan, kanpuan da bai, lizuna ingo zaio, baina barruraino ez da zartuko. Gu honekin egiten duguna da, zulaketakin, ite du oxigenatu. Hau, adibidez, ikusten dezue, hone dazka 3 aste ja. Eta hau, hilabete daka. Gaur ingoten aia honekin da, zartuko dugu aluminiozko papelian. Zeratikan, aia frenatzen prozesua. Bestela honez egin ingo luke, geruta urdino, geruta gogorraua. Karo, gazta hau, da, gazta, ez nahi gordinakin indakua. Orduan, egon berdeu, 2 hilabete egon berdeu saltzeko. Lehenu ezin da saldu. Eta hau izango litzake, oindala 2 hilabete ez, 2 hilabete tarde indako gazta bat, eta ja saltzen nahi gana. Eta ikusite zuen, azken finean, ze itxuratzen du. Bueno, Joseba, ni hemen geratzen nauk, Sakona etxaldian, nire gazta ederra hauekin, ikusten duzu, ze gazta politia, haude formatua gu saltzen deuna,
eta norbaitek erosi nahi baluke, Azpeitiko azoka plazan egote gaitu, azoka egunetan, eta baita ere azokako dendan, elikagunean. Eta guk atzian hor ardila dazkagula, ni besterik ez. Aio, eta ondo segi. Ai, ama, Mikel, ze gogo emantziaken gazta hori koskaiteko, eta ze argi nola akutzieken, da nola, eta hurrengoa pintxatu, eta mila esker, eta egia zan, ze sorte dakaen, zure ingurun daudenak eta gazta hori lortu aldutenak. Bueno, entzuten izaten ia danak aldezue lortu, zake, sorte harra dakau. Bezarka da hondi bat, eta gurean jarraitu behar dugu. Beitu, hemen indeuna da, bakizue telebista magia iteula, piperra erreza egu, eta erreta dakau, hemen txeparian. Eta iurrekin goiguna da zuritu, eta pepitak atea. Eta mamila, bertara botatzen jungo zea, eta, adibidez, azalaketa, hemen ondon utzi, bertan, nahezuna. Eta nola zuritzen da? Venga, erresa da, beitu. Eskukin? Eskukin, esku sartu. Bale. Hau, kendu. Bale? Bale, gio barrune pepitak egongo dira. Ungo zeana da, azala pixkanak akentzen. Batzutan aragila peuta etorriko zaizu. Aragila hartzen deu, aragila berta botatzen deu, eta hau kanpoa, bale? Pepitak, peatuta gelditzeian ian, adibidez horrela, nite diotena da, bibiaz tartetik pasatzen dut horrela, eta pepitak entzitut, bale? Axalak endue, bai, ondo, eta hola txirriki txarraka, dena garri. Azalakonea? Azalak eta pepitakonea, eta hemen bagarri mamilla. Mamilla geho bexamelakin azteko, bale? Oso ondo. Bueno, eta irisekin batea, eleberri bat ekarri dezue, bai. Bueno, hori da argitaratu dudan azkeneko narrazio bilduma bat. Bilduma bada. Bai, dia 8 ipuin labur. Ados. Bai. Eta zertaz dijoaz, zer da? Bueno, hori ja da gaur egun, esan nahi dut, iriz da... Vale, ez gara futuroa, ez gara futuroa. Gaude gaur egun, hemen eta orain. Hemen eta orain, ez tala gutxi. Hemen eta orain. Eta bai, batzuk, adibidez, azkenekoa idatzi nun konfinamenduan ginenean. Horren badauka konfinamenduaren eragina ipuinietako batek. Eta, bueno, jende ez da gaztea, baina gehienak dira protagonistak emakumeak, eta bizirauteko borrokan, beste modu batea, ez irisen bezala. Eta zer gertatuko da, zeratik esatezu konfinamentua, horren nun baiten itxitea ongo dira, ezin atera edo... Ez, bueno, konfinamentuak pertsona askorengan ekonomikoki eragina izan zuen, eta jende askok oso gaizki pasa zuen, eta horri buruzko, hausnarketa edo fikzioaren bitartez, horri buruzko historio bat badago hor. Beti fikzioak initen dezu lana? Inoiz ez dezu benetan gertatutako historik baita ere? Hor badago bat, azkenekoa da nire, nik 20 urte nituenean, pixkat autobiografikoa da, ni Londresera junitzen 20 urte nituenean, eta han bizitako batzuk, gertakizun batzuk kontatu... Bizipenak ikusten dira. Baina, bueno, forma literarioa eman da, eta apur bat... Benetan gertatu zian, baina azkenean idatzi nunean iruditzen zitzaidan gezurra zala. Fantasia ematezula, esaten duen. Nola da posible nahi? Hau gertatu izana, ez? Arriba supera la ficción, esategu, ez da? Ez alda hola. Bai, eta bueno, gero ere idazterakoan da gertatutakoari ze forma ematen diozun, ez? Eta Iurre, hor saria jasotata dana, zaude gaina ekarri dezun... Bueno, saria... Nominatua Euskadi sarietarako hautagai izan zen, urte hortakoa. Bai, hori niretzat poza handia izan zen. Ondo. Zenbat argitaratu dituzu ja? Zenbat komikita eleberrin artian? Komikiak dauzkat, Irisen aurretik beste novela grafiko bat, Joana Maiz izenekoa, 2009an argitaratu zela, eta baita ere gero beste komiki bat ere badaukat hortik. Beti Julen izan da ilustratzailea? Ez, beste bi kasutan Joseba Larretxerekin. Joseba ezagutzen dugu, hemen ibilitzan, gurekin. Bai, etorri zan. Kaixo, Joseba. Bai, hemen digan tokaio, haupa. Ondo. Bai, Joseba Larretxerekin, aurreneko biak berarekin eginda.
eta gero aurrentzako ere badauzkat 2 ipuin liburu, aur literaturan, eta gero beste, helduentzako beste, bueno, ni ez dakit nola iri naizen honekin, Oso ondo aizea. Eta ez zula zeizak, Diego, birrindu ingo, eta zo zoritzen bai jo bertan tonto. Vale. Eta hori, eta gero batez, ni idaztetik bizi naiz, batez ere, gidoigintzan, telebistan, telesail pila bat, fikzioaren esparruan egin dut lan pila bat, bai. Eta, baina ETB-ne bai indezu, bai, Claro, ETB-ne hasi nintzen, nire aurreneko... Kontatzeko zerbait ola indezuna, seguro ezagutzen deula. Bueno, noski, aurreneko ez, ez dakit, segun ze adina daukazun, nik egin nun nire aurreneko telesaila izan zen Penelopenea. ETB hasi zanen ETB-ren aurreneko sitcomak, fikzioa produzitzen hasi zanen, aurrena egin zuten dieta bat. Hori hemen, Eukeni eta Monik eta hoeneko zeldua diala, oiek bai. Eta, baina Goenkale zautzezu, Goenkale bai, hori zautxo heldua gumiatan. Goenkaleko gidoilari taldean egon itzan, eta gidoi buru izan itzan, aurreneko 2 urtetan. Eta gero baita ere, gero Telecinco neon itzan urte pila bat. Jope, eta ze tokatu zitzaizun nitia hor? Salvame eta holakoen. Ez, ni beti fikzioan. Hori ez alda fikzioa, salvame. Bueno, egia esan bai. Foidoa zientzia fikzioa, edo zan. Bai, ez, telesailak, ez? Zegon bat, supermerkatu baten gertatzen zan, gero, bai, bueno, proiektu ezberdinak, eta gero marrazki bizunetako pelikulak ere egin ditut. Hori da. Onda, ze marrazki bizun? Lehengo urtean egontza, nola da, aurrentzako, zutik. Bai, zutik, egontzan goia sarietarako hautagai izan zan, duela bai. Baleukok eta ETB-ek. Eta adibidez, hainbeste lan, hainbeste gibidazten, ez dakit, nun topatzea hobeto, zen edo komiki batin, ipuntxo bat, o telebistako. Bueno, telebista batez ere, telebistarako lan egitea, da batez ere modu bat idaztetik bizitzeko, ez, dirua. Ze literaturatik bizitzea, oso zaila da. Nahiko zaila da, ez. Eta gaina, zure galderari erantzunez, ideia bakoitzak forma bat hartzen du. Bat itzezu goxatzeko eta bestia bizitzeko, esan dezun bezala. Goxatzeko albada beti. Bale, aldala beti inbiara goxatu, hori baitu diga. Claro, naiz eta enkargu bat izan, ez, saiatu behartzea zure esparrura ekartzen, ez, zure, hori bihar den nila birrinduta hemen, Iurren, behitu ja bexamela aizait. Jazta? Bai, eskuk pixa garbitu hor. Bai, ni ustela ez da. Ez nazu esku garbitu errazkan. Bai. Hortxe da kasu. Bale. Zuen hau bukatuko eto honekin? Bai, bukatu horrekin, bai, bukatu. Ez dakit ondo indeten, Ezino behin dezu, ezino be. Behitu hemen nik bexamela listoak aia. Neri bexamela inoiz ez zaitatea. Nek diten diot pixkana gagota. Jende dana gotatzen jo gero, ni pixkaz, mazetan, pixka gehiago, beste maza. Eta testura egoki bat gelditzen danean, ja inda, listo. Hau ere bai, hau ingo dugu birrindu. Eta ikusiko zu, Kristona geldituko, hain gorri jarriko bexamela. Oso usaiona. Kriston goxatu emango dio honekin. Vale? Kendu horrela xe, vale? Hemen ere, xoxitoz gaibiliko, gatza pixka botako jot bexamelai. Hemen dikan ingo etena da guain. Piperran puria bota. Vale? Iapala. Hau, listo. Honean ere izai pixkat. Vale? Eta guain, mate jo behitu, Zeitxura. Zeitxura erra bexamela. Hau negre piper batzu betetzeko, Earra. Piperrakin. Venga, lau vuelta eman. Eta behitu, gatza bota jo. Intxaur muskatua bota dio. Guain, esan dizuetena, zueia itxali dakat, eta azten naiz gazta botatzen. Gazta botatzen jo, bildurri gabe, Oidena gero igoiten da? Bai, zergatikan ingo deuna da. Ostutzen utzi, epeltzen, ia hotzotza gehatukoa, baino ez hotza izoz gaiukua, baizik eta hotza, baino xamurra geldituko zaigu. Eta gero zergatikan ioko da, zuringuak arrotu ingoitugu. Zuringua arrotuko dugu mordo bat, eta zuringuak gero inbiar dugunea,
Horregatik hau nik bai gauza egon behar, beruan sartzen juten bagea zuringoa bera etorriko da. Orduan, hau, gero, osten danian, arrotuko dugu zuringok, pixkanak agotako dugu, gorputza hartuko dugu, moldetxotan jarriko dugu, eta labian beste golpetxo bat emango jo. Bueno, eta launak, hemen gelditze geha, zeratik hemen, guain gaztagotaet, esan deuna, zutatik ateratzen dut, hau listo, hau ere listo, eta guain, hau bai inberdala zutatik kanpo eta gaztak bota eta gero, zeratik gorringok bestela gogortu iten dira. Horregatik bota bire da kanpoan, Hau ja, bigundu zaigu, botatzen dugu guain, honea, betu gazta ia guzti zurtuta dakau, guain botatzen diot, gorringotxuak, teite arraka, betu ze pintaka honek, gauza erra. Bueno, eta esan dakoa, utziko dago pixkatu ostutzen, eta gero voltatuko geha, hau birrintzea, hoi esek prejitzea, eta sufliak labian sartzea. Eta bitarte ningo deuna da, beste reportai bat ikusi. Ados? Sondo. Ba, zehazki jungo geha maitan erengana, txukuntzen, beti aholku honak emate izkigu, eta gaurkoan dator sukalde berrikin, eta ikusiko zuen, aprobetxatzeko lekuk, eta beti ikasten, guazen maitanena. Kaixo, Joseba eta ikusentzuleok, zer modu zaudete, Maitane naiz, txukuntzaren antolatzaile profesionala eta gaurkoan Alkainek Astigarragan duen egoitzara etorri gera, aurreko saioaren jarraipena egiteko. Ez dakit oroitzen zeraten, sukaldea berritzea hitz egiten genuen eta berritu beharko bazenute, eduki ditzake zuen modulo edo gauza berritzaileetaz. Espero dut gaurko saioa ere gustukoa izatea. Bazan garai bat, ohikoan gure etxetan, sukaldea alde batetikan eta egongela beste aldetik genukoela. Gerora nordikoak edo eskandinaboak bihurtu ginen eta bapatean ematen zuen etxe guztietan sukaldea eta egongela bateratua egon behar zuela. Baina noski gaur egun dagoeneko bestera bateko estetika ere eramaten da eta oso estetika polita eta xinplea da eta edozen egongelatan ere oso ondo ematen duena. Beraz, aurreko sukalde hori zoragarri polita bazen ere, hemengo sukalde hauek ere gaur egun asko ematen dira, besteak beste daukagun espazio guztia oso ondo aprobetxatzen delako. Konturatzen balin bazterate, sapairaino igotzen dira, beraz, goikaldeak ere aprobetxatu daitezke bereziki biltegiratzeko, eta lineak ere oso xinpleak dira. Eta, fijatu zaitezte, azkenean sukalde osoan zenbat marra aurkitzen ditugu, oso gutxi. Sukalde honetan, hemengo modulo hauen sakonera txikiagoa da, egunero erabiliko genituzken gauzak ordeko ditugulako, eta modu hortara atzekaldean ez da geratzen ikusten ez den ezarre, eta gainera beste gauza bategatik, noski praktikotasun kontu bategatik, hau da sukaldean nabilenean leku eduki dezadan lan egiteko. Horretaz gain, fijatze balin bazerate, jarraipen bat dago, erabiltzen den materialean estetikoa bada, baina baita ere mantenurako. Orduan eta iskin gutxiago eduki, orduan eta errezago izango dalako sukaldearen mantenua eta luzeran iraupena. Seguru nago, behin baino gehiagotan aurkitu zeratela, zuen sukaldean iskin bat sortzen dela eta ea nola egin iskin hori behar dan bezala aprobetxatu ahal izateko. Horretarako, hemengo hau erakutsi nahi dizuet, hemen ateak irekitzen ditugu eta ikusi barrukalde hontan zer dagoen. Bueltak ematen dituen elementu bat da eta bertan pisu handia eduki dezaken zartagai, lapiko eta bestelakoa jarri ditzakegu edo zenbait kasuetan despentsa ere jarri genezake. Pisu handia aguantatzen du, egia esan espazioa aprobetxatzeko oso elementu interesgarria da, naiz eta beste batzuk ere aurrerago erakutsiko dizkizuedan. Honen ondoan daukagun beste bat, hemen agian ez da inbeste eramaten, baina iparraldean eta frantsesei asko gustatzen omen zaie, zapiak guztiak eduki barrean sukaldetikan zintzilika hemen jarriko genituzke eta lehortu egingo lirateke. Eta beste elementu bat asko gustatzen zaidana eta egunetik egunera gehiago eramaten dana, izango litzateke arropa zikina gordetzeko kuboa integratua. Eduki beharrean sukaldean dantzan edo etxetikan dantzan arropa zikinaren kuboa, sukaldean integratua edukiko genuke, beti ere sukaldea handia edukizkero, gauza diren bezala, eta modu horretara esan bezala dena txukun geratuko litzateke. Eta askotan arkitzen naizen egoera bat izaten da arraskaren inguruan garbikitzeko produktu pilo bat egoten direla, Euskal Herriko sukalde gehienetan. Horretarako oso gauza xinplea egin dezakezue sukaldea berritzera zoaztenean kontutan eduki dezazuen. Arraska azpikaldean, zakarra bai, hau ezaguna da, baina horrelako bandejatxo xinple bat jarri eta hemen gauzak eduki berrean, bertan utziko genituzke bai eta estropajua jaboia eta bestelako kontuak.
Eta hemen aurrerago daukaten beste gauzatxo bat erakutsi nahi dizuet, demagun hau izango litzatekela ez, ohikoan erabiltzen ditugun gauzak gordetzeko edo jartzeko, baina hola txikiak egin, hau gordetzen da, eta beste hau aterako litzaiguke oso modu sinplean. Zuetariko zenbaitek sufritzen dezute ontzigarbi-gailuan platerrak sartzen dituzuten bakoitzean, eta ez da beharrik bizkarrak gaizki edukitzea. Baina hemen, ideia hau erakutsi nahi dizuet, ikusi non dagon ontzigarbi-gailua, zein alturatan. Baina baten batek esango du, ados, eta nahi gabe ura eroriko balitz ontzigarbi-gailutik, zer gertatuko litzateke? Ba ez zer, hemen guztia prestatuta dagoelako, eta hemen azpikaldeko plastikozko hau edukiko lukete, gainera atera dezakezu, ustu, eta bueltan bere lekuan jarri. Eta beste hau ere izan ditzeke kasu guztietan edonorentzako, baina bereziki agian mugikortasuna ere urriago eduki dezaketen pertsonentzako, hementxe ikusi, irikitzen dugu modu ontara, eta goikaldera iristen ez balen bagera, eta banketa bat edo hartu beharrean, zuzenean horrela, beruntza men gainera geratzen da, beharrezkoa daukagun hori utziko genuke, eta bueltan berriz ere, gora. Eta listo. Beno, nik usten dut, gaurko saioa eta aurreko saioarekin ideia deixente edukiko dituzuela, egunen batean zuen sukaldea berritu nahi izan ezkero, ezta? Nik behintzet, izugarrizko ideia pila daramatzat. Espero dut gustoko izatea, eta jakin nire laguntza behar izan ezkero edozen espazio antolatu beharko bazenute, sareetan txukuntzen jarri eta bertan aurkituko nazuela. Aio, horren arte. Maitane, mila esker, eta gila esan zenbat ikasten deun, eta guantxe, jarriko nuniko olako gauza asko hemen, baina esan dezuna holko hona da, urrenguan sukalde aldatu behar deunean, pixkata dibili, eta gauza honak aukeratu, sukaldea proposa izateko. Mila esker, da gurian jarraitu behar deu. Beitu, hemen neon, arrotzen zuringuak, hemen, bexamel, aberastu honei, ja, epeldu zaiguna desente, ez dago guzti zoztu, epeldu, guzti zoztu zego, ja, geratzen zaigu kroketak iteko. Puntxuan behar deu. Hemen nindeuna da gurina eta irina eman, moldetan jartzeko, eta hemen nindeuna da, piztu, zua, ingo deuna da, zagarra, pizka karamelizatu, vuelta eta vuelta, betutan, este botako bezala egosten jarriko zaigu, bale? Eta gero hemen olioa jarri deu, baita ere, porrutxo hauek, irinitatik pasa eta prejitzeko. Eta zuk jurre, hemen da gazuia bitxizua za, falta zaizula esne gaina bota, dena ondo birrindu, iragatzi, eta ja presteukiko deu platera aratzeko, bale? Venga, hone ire bai energia pixkat emango jau, hau dena ondo berotzeko, eta bago txerrek itxarraka. Hori da, dena bota, eta igual emango izuk gero daztatzen dezu, haber gatza puntxua zemuz dakan, eta bestela rektifikatu iten du eta puntxuan jartzen du, bale? Bale. Venga, zure kontu, eta nizan hone azkeneko golpia emango jot. Eta hoin behar deuna dagoen kontuz naztu, Hemen arrotu deuna, guain behar deu lasai, naztu bexamelakin, zergatikan, bestela itea bela erori, eta beru alimadore bai bera erori behar da, orduan, kontuz ibili behar deu. Ingo deuna da baitu, aurrena, goieraka basartu, eta honekin pixkatola eman. Bale. Eta ja, hau pixkat indeunian, dena honea. Bale. Hau barroa. Zemuzko usaina daka horrek, bitxizuaz nein mordoba gustatzen zait. Jurre, udaran askotan hartzen dugola bitxizua eze pela freskitua, hola, osondo sartzen da. Bai, daukagu saio bat honek. Eharra, ez da? Bai. Bueno, haure lau vuelta emango xio, guain xoabe esan dizutena, Xoabe. Goxo dao? Superona, bai. Super goxo, eta gatzaz ondo? Bai, gatzaz oso ondo. Perfecto. Haure, vuelta. Bueno, eta jurre, indako gidoi guztietatikan, zein da hola xarmangarriena izan da zuretzako, edo markatu izuna, edo... Bueno, bakoitzak dauka... proiektu bakoitza mundu bada, eta... Bueno, eske denek eman didate zerbait, eta nik aiei noski dena, ez?
Baina ez duke esango bat, ez dakit, azkenekoa, izatezkeotan, orain Iris... Bai, gainean da hona, ez da? Duela gutxi argitaratu da, beraz hori esan behar dut, azkena delako, ez? Edo bestela hurrengoa, ez? Datorrena. Idazten ari naizen novela, ez? Beti dakazu ez zerbait eskuartean, gauza bat baino gehiokin batea ibiltzen zeate ia, ez da? Bai, askotan, bai, ala izaten da. Hombre, hobeto da... Luxu bat da, alba duzu, ez? Alduzunean proiektu batetara bakarrik dedikatu, ez? Noski, hori da... Baina, zubek bezalako artistentzako ez da hori oso erresa izaten, ez da? Beti bili behartzeta ia... Bai, ze... Adar batetik bestea txintxiligan. Hori da, Virginia Woolfek esatezun bezala, emakume batek idazteko behar dula, hori, dirua eta gela bat norberarena. Etxeko aingerua, hil egin behar dela, hain justu, egiten ari naizena, ez dut egin behar idatzi izateko. Ulertzen duzu, ez? Bai, dana egin heldu, ez da? Hori da. Ze emakumeok normalean, bueno... Bai, etxeko lanak eta umeak eta beti zaudete, familia biltzen, ez da? Bueno, bai. Normalen, bai. Bueno, daneti da balde guztetan, baina normalen, bai. Bueno, bai, baina rol hori egokitzen digu gizarteak, ez? Bai, ala da. Bueno, hemen ikusezu, porrutxuak, botatatea. Tita egiten dira. Bestela, erritez esio, Hola daude, ezin hobe. Hemen dazkau haueke bai, eitu. Vuelta eta vuelta, hola nahi niten, pixka markatu eta gehiagi bota ez. Iepa, hau atea zaigu. Ze hau? Eta hori, listo da, kasu. Hola utzeko? Bai, hemen mendikan bota, irabatzi ingo deuz, porruan nahiko fibra eta hola eukitzeitu. Niza garra gaten da, haua beteta gat. Bueno, hau listo. Hau ere bai. Abonea. Ni uste terresena horrela ingo deula. Hartu hau. Eta horrega botako izutia dena. Ni uste nahiko errez pasatzen jongo gala. Bakizu hor jarri dizut, bitu, azpin pixka peatu zaigu horretik, morinito atea dago, ez? Baina ez, peatu zaigu leheno barazkikin. Gero egosten ondo gelditu da. Kolore pixka tartu igutenak, baina egarra gelditu da. Vale. Eta hor, guen, inbiarezuna da, hau honen kontrapasa hola. Vale? Beste aldaka pasatzeko. Hortako da. Bai, hortako da. Eta hemen botako jotena dare bai, kurruskari hauei gatza pixkat horrela. Io gainetik jartzeko. Eta hemen pixka zaion bihar dugu bain. Zergatikan, sufliak labian dazkau. Oiei, esan dugu 5 minutuan inda egongo diala. Orduan beste pare minutu itxen bihar dugu. Eta suflekin da daudenian, ateako ditugu. Eta platera eratuko dugu, seituan gaudenen. Ai, sufliak inda dazkaula eta hemen txein naiz. Pexila pizka pikatzen. Vale. Bueno, a ver. Eman dio 6 minutu, 6 minutu. Xarmurak. Usten basu erorin behar dala, beste minutu bat eman, vale? Bueno, ingo deuna da atera. A ver. Epa, gauza xamurrak, Bitu, tik. Ai, ama. Bueno, sufletxuak, listo dazkao. Bueno, ingo etena da, hartu, bat horrela. Epa, bitu ze gauza xamurra, Hor, flambeatu eta fantasaio, Zen mitikoa da, flambeatu gana. Bueno, hemen, inbiar deuna da, beitu, jarriko deu. Bitxizua za, horrela xe. Bat, bi, irure bai. Iskatxo bat, nahiko. Oso ondo. Eta hemen esan deuna, guain. Botako jo. Zagar pusketa batzuk. Horrela xe. Bitxizu esan nola kris pixka topatzeko. Daude markatuta, ez daude bigunak, Daude hola markatuta. Baita ere botako jo. Horru pixkat prejituta. Eta hemen jarriko dugu. Perexil pusketa bat. Eta hemen pikatua. Aita esatitzaite despistatu Joseba Perexila jarri, Sufleari ere bai. Sufleari ere bai, nola gaztana da eta piperrana. Ba, orduan, bestela jarriko genion menta pixate bai, Eta hemen, olio tanto batzuk, berginak, eta hemen txedakau. Zikindu zei pixka kristaloi. A ber, Horrela, xe. Hemen jarri behar diatorra. Horrela, eta horrela.
Bueno, Jurre, azteko eta behin, mila esker etortzeagatik, jarraitu goxatzen, idazten, eta bestiei goxatu arazten zure lanekin, eta gu hemen jarraituko dugu, sukaldatzen. Eskarrik asko, eta zuek ere horrela jarraitu, Saiatuko gea, hemen ibiliko gea. Bueno, lagunak, agur.